egingarria dela. Euskaraz, bakarrik euskarazko kate bat. A ber, EITB sortu zen euskararen normalkuntza prozesuan nolabait laguntza eta akulu eta aintzindari izateko. Hori izango litzateke sortzez, hortarako sortu zen. Urte batzuk geroago sortu zen bigarren katea. Ni postuko nintzateke, baina ni jakin badakit ere gaur egun erabaki hori seguru asko ez du dela hartuko, ez da Bildu edo Amaiorren guruko gobernu batek ere ez. Mantenduko lituzketela katebiak. Baina, jakina, gaur egun gauza doden bezala, niri zaizkit batera gustatzen. Zan nahi dute, euskarazko katea beti da, bigarren mailako, albistegiak ere dira, bigarren mailako ordutegiarekin, eta hori bezala beste hainbat kontu ez da. Orduan, ez dugu astu behar, hori, ETB, hori, sortu zela, euskarazko kate bezala. Gero, astu ziren erabakiak, baina erabaki horiek ere bidea egin dute, eta gaur egun audientziak diren bezalako egin dira. Hori ere egia da.